badaki nahi zuena, oda prestakuntza intelektuala, badaki lortzen. Eskuratu du eta kontatzen digu zelan egiten den. Hori aspaldiko ohitura da. Emakumeok beti da ditugu hitzaurreak gure burua kontatzen. Euskaldunak zabarra garela euskara kontuetan, euskalduna garela neurri batean euskararen antagonistak. Ez dagoela ez idazle askorik, ez akademiarik, eta baserritarrak berba egiten dabela zoragarri. Baserritarrak nobelek erderaz esaten da benean, euskal baserritarra rustiko dino, los rústicos. Eta modu doktoreago baten rústicos montesinos. Horra dira gure baserritarrak abarkadunak dira, eta abarkada mogelentzat calzado patrio.